Eta, bueno, orain, udal arduretatik jaietara pasako gara. Eta gurekin izango ditugu, baditugu, Aneldekoa eta Tasio Erantzabal, eta eurek etorri dira, Susiri Jai Batzordearen izenean hitz egitera, ezta? Uste dut, Tasio daukagula orain azkenengo kudeaketak egiten, sare Bai, sozialen bitartez. Bueno, hasteko, ziko gara Anerekin, nolako gitaragua duzue berea da, asteburu honetan? Hasteko goizean ordu batetan edo hasiko gara trikipoteo batekin, herrian zehar, Hori larun batean, ezta? bai, larun batean. Eta segiduan ja hasiko gara janariarekin, Aldai plazan, eta gero badato, inauterien desfilea edo, jaitziko garela printzipioz, gure aldiaren ordean, arabera, bai, egia da. hori da gure aldiaren arabera, baina jaitziko gara printzipioz ugartetik, Ematen du eguraldia ez dela oso lagungarria izango. ez. Bueno, bai, Janaria hori joango egia da, zarete. egia da, bueno, lehen justo Mikel kulturteknikariak deitu nahuela, esanez hiruretatik aurrera, printzipioz ez duela euririk egingo. Bueno. Bai, Baino, nor daki. Kulturteknikariak esaten badu, bai, fidatuko gara, ez dakit. Baina, hori kolokan geratzen da purtsu bat azken momentura arte. Mhm. Eta gero ja jarraituko dugu apurtxo bat udalak ekartzen dituen bai kontzertua, bueno, ez, Bueno, erromeriarekin bai. eta DJ-arekin. Mhm. Eta, bueno, berez Baskaria antolatzen duzu zuek, ezta? Bai, Baskaria. Eta Baskarian parte hartzeko ondo etorria da pertsona edo, bueno, jende oro mozorrotzea, ez? Bai, bai, aurtengo gaia gainera, bueno, azken urteetan egia da Susiri Jai Batzordeak prestatu dituen ekintzetan, inauteritan normalean jartzen dela gai finko bat, aurten lanbideen gaia erabaki dugu izango dela, batzorde guztiaren artean, eta, bueno, bakoitza mozorratzen bada eta bazkaltzera etortzeko pres badago, etortzea, tiketak oraindik salgai ditugu. Bai. Gutxi gora bera zenbat lagun batuko zarete Baskarian. Ia 400 pertsona Bai. gutxi gora bera bai. Eta aurreratu dezakezu zertan mozortuko zarete zuek? Bueno, ni nire kuadrilla osoa mozorro berdina prestatu dugu, eta egia da gaia apur bat desberdina dela, baino loteriako umetaz eta loteriak inguratzen duen gaiari buruz mozorratuko gara. Gu apikultores joango gara. Azkenean, zerbait berezia edo egin nahi genuen, eta uste dut beste kuadrilla bat horrela joango dela, baina bueno. Bueno, batzuk mozortu zaitezkete erlez eta besteak apikultores. Bai, izan leke baino gutxi gara, orduan. Vale. Gero, zuek gonbidatzeko beste arrazoietako bat da, bueno, nolabait, egon dela Susiri Jai Batzordearen barruan, belaunaldiak aldaketa bat, eta zuek besteak beste sartu zaretela, ez? Zergatik eman da orain, zergatik erabaki duzue urrats hori egitea? Jo, egia da, azken urtetan, jende gaztea sartu garela batzordean, eta ere ikusten dugu, azkenean, jendea ez dela animatzen. Animatzen da, farran ateratzea, 15ean haien jantzia jartzera, baino atzetik datorren lana pilo bat lan da. Eta gu prest egon gara, ze bestela jai batzordeak ez zuen aurrera egingo. Eta hori, Bai, printzipioz hori. Hori, agian gauza batzuk aldatzeko asmoz be bai. baita. Adibidez, erronka dituzue aldatzeko ze dinamika edo ze ekarpen egin nahi duzu? A ber, egia da, kontuan izan dugula azken urtean edo azken urteetan gertatu diren hainbat ez dakit, gauza. Mhm. Orduan, horiek kontuan hartuta, batzordearen balio berriak edo antzekoak baino ez dakit. Saiatu nahi genuen dena apurtzu bat berrizten, gazteok gehiago inplikatzen, eta azkenean nik uste dut gure erronka handiena dela gazteen parte hartzea handiagoa izatea. Mhm. Eta, bueno, hori da zuen erronka, suposatzen dut,
handiena, ez? Bai, parte Eh, hartze batez. bai. Zelan ikusten duzu, inauterietara begira, ze Jo, nabaritu duzu? egia da, jendea parte hartzen duela, desfilera dator, musika entzutera, eta ekintza ez baskalira ere, baskaltzera, baino egia da, lehen txandak, txosna txandak, bueno, maimuntak eta txandak, bidali ditugula, eta horrez dugula ikusten eh, gure lanari laguntza bat, edo, Ez, parte hartzea arlo horretan oso txikia da. Osea, antolakuntzan. bai, Erakarri nahi duzu jende gehiago antolakuntzara, edo ardurak hartzera, edo... Bai, azkenean nahi duguna da jai batzordea denona izatea. Eta denona izatea esan nahi du denok parte hartu behar dugula eta denon artean lagundu behar dugula gauzak aurrera joateko bestela. Mhm. Eta, bueno, badauzkazue inauteriak itxita, bai. agian larun batean jendeak gehiago lagundu dezake, holan horretarako prest badaude, baina gero badituzue urtean bertan beste hitzordu batzuk lantzeko daudenak oraindik zeintzuk dira. Hoiek eta ze ekintza berri edo ze berritasun sartu nahi izan dituzte. Egia da, orain autoritatik aurrera, bueno, hasi gara ja lanean San Pedro Pekotan, ze bestela kontzertu zein erromeriak asko eskatzen direla azken urtetan, kontzerturik gabe geratuko ginen, beraz, ja, dana izten saiatu gara, eta gero eguerdi, Zerbait aurreratu dezakezu edo oraindik ez. oraindik ez, oraindik ez, saiatuko, Badaezpada. bada espada, Bai, baina bueno, egia da saiatu nahi garela agian zanalda ostirala indartu nahi dugula bai, umentzat, ze artean egia da, batera pizteko apurtxo bat, hori nik uste dut esan hori bai, bai. Bai, Egia da, bueno, hori, San Pedro Pekoak azken urteetan izan direla, gaztentzako jai oso bideratua. bai, San Pedro Pekoko larun bata egia da, dela gaztentzako oso bideratua kontzertuetangatik, kale gaitik, edo kuadrilla, edo zuziri jai batzordeko kide guztientzat bideratua. Eta azken urteetan egia da eskatu dela, umentzako edo beste adineko pertsonentzako apur bat bideratzea, eta hori pentsatu dugu ostirala aurrentzat bideratzea, eta gero arratsaldean eskualdeko talderen batekin, edo, bai. bueno, bai. Eta, claro, zuri jai batzordearen koroaren arribitzi garestiena da Klaudioko jaiak. Bai. Bai, Ez dakit zelan zaudete Klaudioko jaiei begira. A ber, Ba, esan ez gara hasi gara, baino oso gutxi hasi bai. gara prestatzen. Hasi gara apur bat mugitzen ea ekintza berririk Bai. egin nahi den, edo bueno, jolasen berriren bat, edo egunoz, egunak banatzen hasi gara, baina oraindik lan pilo geratzen da, forma eman bartzaio kuadriga bakoitzean haren ekintzari, gure partez ere udalarekin kontaktuan jarri beharko ginateke dana sartzeko eta dana baimen guztiak lortzeko. Eta oraindik Klaudioko jaiei begira egia da denbora dagoela, baino laizter ja jarri bar gara. Orduan, nolabait iztearren elkarrizketa, bale, inauteriak hemen daude, San Pedro Pekoak badituzue gutxi gora bera zirriborratuak, baina gazteen parte hartze hori sustatzeari begira, badaukazue nolabait erronka nagusiena dela, bueno, Bai, San Rokeak, ez? bai, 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 egia da azkenean Laudioko jaiak aurrera ateratzen direla askotan egunean zehar kuadrillen laguntzagatik eta hori bai, da guk nahi duguna gertatzea eta bideratu nahi duguna eta indartu nahi duguna. bai, Gure artean gauzak proposatzea, egitea eta ez dakit laguntzeko prest egotea. bai, hori da. Gainera Laudioko jaiei begira ere, azken urtetan egia da txosna batzordearekin izan den erlazioa. Igual ez da hain zuzena izan, eta egon gara beste puntu batean, zimaz, Bai. rollo, egon garelako gure ekintzetan zentratuta, eta orain ere pentsatzen dugu, bueno, pentsatu dugu beti, igual txosna batzordera ere hurbildu behar garela. Laudioko eragile oso handia delako, jai asuntoan. Bai.
Eta zuekin, dakit, Susirirekin harremanetan jartzeko, lagundu nahi dutenek, eta bar, nora jo behar dute. Ba, Ba, nik esango nuke, gure sare bai, sozialetara bai. Instagramera Mm. mezu bat bidali, edo baten bat ezagutzen baldin badu hemen asuntoan sartuta dagoela, ba, pertsona hori. Ederto, mil esker Ane eta Tasio, mil Mila esker esker zuei. etortzeagatik, animo antolatu behar dituzuen ekintza guztiekin, eta, bueno, ziurrenik larun batean ikusiko dugu elkar, Bai. aiaraldea puntuz bezala, pues, jarrituko dugulako jaia, orduan handik ikusiko zaituztego. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta besterik gabe, gaurko azalera saioa amaitu da, eta hurrengo astean gogoratu itzuliko garela, ohiko ordutegian, hau da eguerdiko ordu batetan, eta, bueno, gaur izan dugu izpide, neurri handi batean, inauterien egitarau zabala eskualdean gogoratu, inauteriak bihar bertan hasiko direla, eskolen egitarauekin eta desfilekin eta bar, orduan hori informazio hori guztia badaukazue aiaraldea.eus webgunean, agendan zehazki, eta hori ez ezik izango dituzue ere, egun hauetan agertzen diren albisteak, batzuk positiboak, besteak ez horren beste, bihar gogoratu berriro reunioseko langileek protesta dutela. Orduan, hori guztia aiaraldea.eusen topatuko duzue, orduan, laster arte eta ondo pasa asteburuan.